Lehenik eta bine eskerrik asko zue guztiok gaur gaitzora urmetza gaitik. Nire aldetik ba, berriz ere gogoratu ba, ekitaldi xume, baina hunkigarri honen bitartez nolabait nahi dugula getxon terrorismoaren biktima guztien memoria orain gaur ona etortzea, ekartzea nolabait. Eta ekitaldi honen bitartez bete egiten dugula, urtero egiten dugun omenaldi hau, eta gogoratu alde horretatik getxok biktimenganako dauken konpromisoa ibilbide propio baten adierazpena dela. 2009an adostu egin genuela osoko bilkuran, bai terrorismoaren biktima guztiei eta getxon eta galeko terrorismoen biktimak ditugu, eta bai frankismo eta guda zibileko biktimei omenaldi egitea. Gaur egiten dugu terrorismoaren biktima guztiei omenaldia, eta gero udaberri baino lehen egiten dugu guda zibila eta frankismoaren biktimei omenaldia. Beraz, Getxok ibilbide propioa dauka, eta Getxok urtero betetzen du konpromiso hori ekitaldi xume eta berriz esaten dut, baina hunkigarri honen bitartez. Biktime terrorismoaren biktimen guztien memoria gaurko edo orainaldira ekarriz.